Kaixo, Asier Romero Andonegi nauzue, eta Bilboko Hezkuntza Fakultateko dekanoa naiz. Eta minutu hauetan, 2021-2022 ikasturterako gure fakultateko eskaintza akademikoa deskribatuko dizuet. Aurre hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta gizarte hezkuntzako graduez hitz egingo dizuet. Dauzkagun baliabideei, sarrera, notei, laneratzeari, ikasketa planei eta abar luze bati buruzko informazioa ere emango dizuet. Bilboko Hezkuntza Fakultatea Leioako Bizkaiko kampusean eraikin den azken fakultatea da. 2011ko irailean inauguratu egin zen. Komunitate honetan 2000 ikasle, 150 irakasle eta 20 teknikari gaude. Garbiketako eta kafetegiko langileaz gain. Era berean, 3 gradu, 2 master eta 4 titulu propio eskaintzen ditugu. Bizkaiko kampusean aurki ditzakezuen baliabideak oso zabalak eta askotarikoak dira. Liburutegia, kiroldegia, atletismo pistarekin, liburu denda, supermerkatuak, kafetegiak, hauteskola, bankuak eta abar luzebet. Diapositiba honetan ikus dezakezuen zein zabala den eskaintza hori. Liburutegitik eta hortz kliniketik, hizkuntza eskolara edo optika zentro batera. Gure fakultateak bi eraikin ditu. Eraikin vertikalean ikasgelak, ekitalde aretoa, irakasle bulegoak, kafetegia, banaka ikasketa gelak edo taldean lan egiteko gelak eta abar daude. Eta eraikin horizontalean non hizkuntza laborategiak, matematikak, zientziak, hezkuntza guztiarra eta estean informatika, musika edo gimnasio gelak eta psikomotrizitate gelak dauzkagun. Eta kanpoaldean eskolako baratzea. Zari gabe, estatuko hezkuntza fakultaterik onenetakoa da instalazioei dagokienez. Argazki hauen bidez, gure instalazioetako leku batzuk ikus ditzakezue. Psikomotrizitate gela, taldekako ikasketa gelak, ordenagailu gela, liburu tailerra, hezkuntza goiztiarreko laborategia edo zientzia laborategia. Eskaintzen ditugun 3 graduek 4 urteko iraupena dute. 240 kreditu FTS 60 kurtso bakoitzean. Kontuan hartu FTS kreditu bat ikasleen 25 lanordu direla. 10 eskola ordu presentzialetan eta 15 ordu espresentzialetan banatuta. Edo zein gradu euskeraz ikastekotan, C1 mailako euskera tituloaren baliokidea lortuko duzue. Gainera, aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako graduetan matrikulatzeko beharrezkoa da euskerazko B2 tituloa egiaztatzea. Hona hemen hizkuntza ereduaren araberako eskaintza. Aurre hezkuntzako gradua osorik euskeraz edo hirueledunean, euskeraz, ingelesez eta gaztelaniaz. Lehen hezkuntzako gradua osorik euskeraz edo hirueledunean, euskeraz, ingelesez eta gaztelaniaz. Eta gizarteko hezkuntzako gradua bi eredurekin, osorik gaztelaniaz edo euskeraz. Hauek izan ziren 2020-2021 ikasturteko sarrera notak. Aurre hezkuntzako graduan euskeraz, 120 plaza, 9,1. Aurre hezkuntzako graduan hirueleduna, 40 plaza, 8,8. Lehen hezkuntzako graduan euskeraz, 130 plaza, 9,6. Lehen hezkuntzako graduan hirueleduna, 70 plaza, 10,2. Gizarte hezkuntzako graduan, 100 plaza, 9,5. Laneratzeari dagokionez eta lanbidek urtero egiten duen inkesta kontuan hartuta, esan behar dizuegu 2019-erako datuak oso onak izan direla, eta lanaren 100%ko jakin bat oso ondo egukitu zela. Hau da, hezkuntza lanean ari diren ikasle hoiei dagokiela. Hala, aurre hezkuntzan 84% izan zen, lehen hezkuntzan 85%, eta gizarte hezkuntzan 84%.
Zalantzarik gabe, Bilboko Hezkuntza Fakultate hau definitzen duten lau elementu estrategiko daude. Lehenengoa da, Bizkaiko praktika eskaintza zabalena dela. Hala, aur eta lehen hezkuntzako praktikak lurraldeko 350 ikastetxetan eta aurreskola guztietan egiteko aukera dago. Eta gizarte hezkuntzan 60 erakunde baino gehiagorekin ditugu harremanak sinatuta. Baita erakunde publiko nagusiekin ere, udalak, diputazioa eta Eusko Jaurlaritza. Bigarrena, moduloaren disiplinarteko lana. Ikasturte bakoitzean bi modulo daude. Lau hilabete bakoitzeko bat. Eta modulo bakoitzean ikasgai guztiek lan modularra partekatzen dute. Ikasleek taldean egin behar dutena. Hirugarrena, metodologia berritzaileak eta ikaslean zentratutako metodologia aktiboak. Proiektuen araberako lana, kasuen araberako lana, elkar lanerako lana eta abar. Eta laugarrena, mugikortasuna. 36 unibertsitatearekin hitzarmenak ditugu. Erasmus eta Sikue programetan gehi Hego Amerikako mugikortasun programetan. Funtzean, hiru graduen egitura berdina da derrigorrezko eta hautazko irakasgaiekin. Hiru praktikumak aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako graduetan 38 kreditu eta gizarte hezkuntzan 42 kreditu batzen dituztenak. Beraz, kreditu horri dagokionez, gradu ikasgaiarik garrantzitsuena da. Gradu amaierako lana, grala, hiru titulazioetan 12 kreditu dituena eta karrerako 4. Urtean zehar egiten dena. Gainerako ikasgaiak, derrigorrezko eta hautazko irakasgaien artean banatuta. Azken horiek, aipamenetan antolatuta daude. 4. Kurtzoan ikasten diren 5 irakasgaiz osatuta. Modu soltean ere egin daitezke, baina orduan ez da aipamenik lortuko. Logikoa denez, beste irakasgai mota batzuk ere badaude, hala nola euskararen araudian edo deka tituloan zentratutakoak. Gainera beste jarduera batzuengaitik, kirolak, ikastaroetara joategaitik, kredituak lortzeko aukera ere baduzue. Graduen azalpena modu zehatzago batean hasiko naiz. Aurkezten dizuedan lehena aurre hezkuntzako gradua da, euskeraz eta hirueledunean bi lerro dituena. Zergaitzik aukera dezakezu aurre hezkuntza? 0-6 urte bitarteko aurren nortasuna, autoestimua, izaera, balioak eta adimen emozionala garatzea interesatzen bazaizu, umeek ikasteko dute kimina eta interesa proiektuen eta tailerren bitartez aztertu, eta horretarako beharrezkoak diren lan tresnetan sakondu nahi badozu eta gizartea hobetzeko txikienetik hasi dela uste badozu, zure aukera honena aurre hezkuntzako gradua da. Esan dizuedan bezala, bi eredu daude, euskera eta hiru eleduna. Eta datu oso garrantzitsua gradu honetan sartzeko, derrigorrezkoa izango da euskerazko bebi. Gainera aurten, 0-3 urte lantzeko hezkuntza goiztiarreko laborategia inauguratu du estatuko bakarra. Eta aukera emango dizue, sakontzeko aurre hezkuntzako arreta goiztiarra. Ikasketa planak 4 ikasturte ditu. Lehenengo bietan, 2 modulo daude bakoitzean. 3. 5. Modulua garatzen da, eta 4. Aipamenak. Gradu amaierako lana eta 3. Praktikuna. Ikus dezakezuenez, modulo bakoitzak helburu bat du, eta beraz, irakasgaiak hainbat gaiaren inguruan biltzen dira. Adibidez, lehenengo moduluan, irakaskuntza funtzioa. Funtzioa da, jomuga. Bigarren moduluan, eskola eta kurrikuluna. Eta abar. Horrela, banatzen dira ikasgaiak lehen eta bigarren mailan. Bi modulutan eta modulo bakoitzean 5 ikasgai. Bigarren kurtzoan, lehenengo praktikuna garatzen da. Hirugarren kurtzoan, bigarren praktikuna eta urteroko ikasgaiak ditugu.
hala nola, hizkuntzaren eta literaturaren didaktika, edo atzerriko hizkuntza eta hizkuntzaren didaktika. Laugarren mailan, gradu amaierako lana, hirugarren praktikuna eta gradu aipamenak egiten dira. Laugarren mailan, bost aipamen egiten dira, eta horietako bat aukeratu behar da. Musika hizkuntza, kurrikuluna eta baliabideak, atzerriko hizkuntza, hizkuntza aniztasuna eskolan, eta berrikuntza aurre hezkuntzako eskolan. Aipamen horiez gain, euskerarekin edo dekarekin lotutako beste irakasgai batzuk ere aukeratu daitezke, adibidez. Atzerriko hizkuntza aipamena egiteko, beharrezkoa da euskerazko BEBI tituloa aurkeztea. Eta musika hizkuntza aipamena egiteko, komenigarria da gutxieneko ezagutzak jakitea. Hautazko ikasgaiak aipamenetan antolatuta daude. Hautazko 30 kreditu bete behar dituzu. Halabeharrez, hau da, 5 irakasgai aipamena lortzeko. Edo bestela, 5 ikasgai solte hartuzu, baina bigarren aukera honekin ez duzu lortuko aipamenik. Aurre hezkuntza, hirueledunari dagokionez, euskarazko lerroaren tanplanan berdina du. Baina hirugarren mailara arteko hizkuntzen ehunekoa honako hau da. 25% ingelesa, 37% gaztelania eta 38% euskera. Eta laugarren kurtzoan euskarazko lerroko 5 aipamen berdinak eskaintzen dira. Zergaitik aukera dezakezue gradu hirueleduna? Hizkuntza hirueleduna lehenengo unetik bertatik euskera, ingelesa eta gaztelania. Metodologia aktibo eta berritzaileak, problemak ebaztea, proiektuetan oinarritutako ikastea, eta ikasle kooperatibo eta dinamikoa. Metodologia berritzaileetan murgiltuko zara, klil, aikle, eta hirue eletasuna, edozein ikasgaietan aplikatzeko behar den gaitasuna garatuko duzu. Gizarte hezkuntza eta lan errealitatea ezagutuko duzu. Euskal hezkuntza sareko ikastetxetan hiru praktiku eginda. Mugintasun programak estatuko, Europako, Ego Amerikako, Amerikako Estatu Batuetako eta besteko unibertsitateekin. Lehen hezkuntzako graduak ere bi hildu ditu. Euskera eta hirueleduna. Eta sartzeko derrigorrezko izango da euskerazko BEBI. Zer eraman zaitzake lehen hezkuntzako gradua aukeratzea? 6-13 urteko aurrekin eskolan lan egitea gustatzen bazaizu, hau da zure aukera. Hezkuntzak motibatzen bazaitu, arduratsua eta metodikoa bazara, baina baita sormen handikoa, malgua eta behatzailea, eta gustuko baduzu taldea lan egitea, entzutea, argudiatzea eta doztea, eta horretaz gain, analizirako zein egoera korapiluetan erantzuteko gaitasuna badozu, lehen hezkuntzako gradua zure aukeranik onena da. Ikasketa planak 4 ikasturte ditu. Lehenengo bietan 2 modulo daude bakoitzean. Hirugarrenean 5. Modulua garatzen da eta 4. Aipamenak. Gradu amaierako lana eta 3. Praktikuna egin behar dira. Ikus dezakezuenez, modulo bakoitzak helburu bat du eta beraz ikasgaiak hainbat gaiaren inguruan biltzen dira. Adibidez, lehenengo moduluan irakaskuntza funtzioa da helburua. Edo bigarren moduluan eskola eta kurrikuluna. Horrela banatzen dira ikasgaiak lehen eta bigarren mailan. Bi modulutan eta modulo bakoitzean 5 ikasgai. Bigarren kurtzoan, 3. Praktikuna burutzen da. 3. Kurtzoan, 2. Praktikuna eta urteroko irakasgaiak ditugu. Hala nola, natur, zientziak lehen hezkuntzako ikasgelan, edo hizkuntza eta literaturaren didaktika. 4. Mailan, gradu amaierako lana, 3. Praktikuna eta gradu aipamenak egiten dira. Laugarren mailan, 5 aipamenak egiten dira.
bi profesionalizatzailea, musika hezkuntza eta atzerriko hezkuntza, eta beste hiru kurrikulum eta baliabideak hizkuntza aniztasuna eskolan eta berrikuntza lehen hezkuntzako eskolan. Aipamen hori ez gain, euskararekin edo dekarekin lotutako beste ikasgai batzuk ere aukeratu daitezke. Lehen esan dudan moduan, graduaren bi aipamen profesionalitzaileak daude. Atzerriko hizkuntza eta musika hizkuntza. Atzerriko hizkuntza 80 plaza daude eta musika hizkuntza 50 plaza. Gainera beste aipamen profesionalitzaileak egiteko akordio bat dago Donosteko hizkuntza berezia eta Gasteizeko kirol hizkuntza fakultateekin. 5 plaza daude aipamen horietako bakoitzean. Bestalde, atzerriko hizkuntza aipamena egiteko beharrezkoa da BEBI tituloa aurkeztea eta musika hizkuntza aipamena egiteko komenigarria da gutxieneko ezagutzak jakitea. Lehen hezkuntza hirueledunari dagokionez, euskarazko lerroaren ikasketa plan berdina du, baina hirugarren mailara arteko hizkuntzen ehunekoa honako hau da. 27% ingelesa, 28% gaztelania eta 42% euskera. Eta laugarren kurtsoan euskarazko lerroko 5 aipamen berdinak eskaintzen dira. Zergeitik aukera dezakezu gradu hirueleduna? Hizkuntza hirueleduna lehenengo unetik bertatik euskera, ingelesa eta gaztelania. Metodologia aktibo eta berritzaileak, problemak ebaztea, proiektuetan oinarritutako ikastea eta ikasle kooperatibo eta dinamikoa. Metodologia berritzaileetan murgilduko zara, CLIL, AICLE eta hiru eletasuna edo zein ikasgaietan aplikatzeko behar den gaitasuna garatuko duzu. Ingurune multikultural eta elianitzetan hizkuntza ikaskuntzako egoerak jorratzen ikasiko duzu. Murgiltasun programak estatuko, Europako, Amerikako estatu batuetako eta besteko unibertsitateekin. Gainera, gradu honek Unibasken kalitate zigilua du eta horrek zure espediente akademikoan agertuko den nazioarteko ibilbide bat egiteko aukera emango dizu. Gizarte hezkuntzako graduak ere bi ildo ditu, euskera eta gaztelania. Zergaitik gizarte hezkuntza? Gizarte kontzientzia handiko pertsona bazara, solidarioa, empatia eta gizarte trebetasun handiko lankidetza eta taldeko lana interesatzen bazaizkizu eta mundu hobea lor dezakegula uste baduzu, gizarte hezkuntza gradua duzu zure aukera. Gradu honek dituen irtera profesionalak honako hauekin lotuta daude. Gizarte eta laneratzean, tailer eskolak, orientabide eta laneratze zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak eta gizarte ongizatean. Gizartean baztertuak izateko arriskuan dauden kolektiboak, droga mendekotasuna, adineko pertsonak, adingabeen babesa, harrera zentroak eta abar. Kultura eta aisian, adinez nagusi diren pertsonan etengabeko prestakuntza, zahartzea atiborako programak, aisialdearen dinamizazioa, zentro zibikoak, garapenerako lankidetza eta barruze bat. Gizarte hezkuntza gradua 7 modulutan egituratzen da, 4 ikasturteetan zehar banatuta. Modulo bakoitza gizarte eta hezkuntza funtzio batekin lotuta dago. Adibidez, lehenengo moduloan hezkuntzaren testuinguruak lantzen dira, edo bigarren moduloan hezkuntza lanbideak. Horrela banatzen dira ikasgaiak lehen eta bigarren mailan. Moduloetan eta modulo bakoitzean 6 kreditutako ikasgaiak. Hirugarren, praktikun eta hautazko ikasgai batzuk 6. Moduloan garatzen dira. 4. Mailan, gradu amaierako lana, 3. Praktikuna eta gradu aipamenak egiten dira.
Gizarte hezkuntzako graduak hemen ditu. Gizarte dinamizazio eta gizarte lana eta hezkuntza inklusiboa. COVID-19 delakoaren ondorioz, zenbait aldaketa egin diretan. Lehenengoa eta bigarren kurtzoan goizez egiten dira. Aldiz, hirugarren eta laugarren, eta laugarrena arratsaldez. Prestakuntza bimodala, taldearen erdia fakultatean bertan dago eta beste erdia etxean. Eskolari bideoz eta tresna informatikoak jarraituz. Beraz, asteko txandak egiten dira. Azken ikasturtean, 50 ekitaldi baino gehiago egin dira fakultatean. Kongresu, jardunaldi, txaldi eta mintegien artean. Asteazken kulturaletan deitzen duguna fakultatean. Ikusten duzuenez, eskaintza oso zabala eta askotarikoa izan da. Eta ikasleak eta irakasleak oso modu dinamikoan integratzen dira. Gradua amaitu ondoren, fakultateko titulazio bikoitzen edo pasarelak eskaintza sendoa du. Gizarte hezkuntzako graduarekin, gizarte laneko gradua egin dezakezu Gasteizen. Lehen hezkuntzako graduarekin, pedagogia gradua egin dezakezu Donostian. Lehen hezkuntzako graduarekin, aurre hezkuntzako gradua egin dezakezu. Aurre hezkuntzako graduarekin, lehen hezkuntzako gradua egin dezakezu. Azken bi, hauek gure fakultatean egin aldozuz. Eta postmaster, psikodidaktika, teknologia, ikaskuntza eta hezkuntza, arreta goiztiarra 0-3 urte, kirola hezkuntza eta bizikidetza aurren eta nerabeen babesa Athletic Fundazioarekin batera, atzerriko edukien eta hizkuntzen ikaskuntza integratuko Aikle irakaskuntza aurre hezkuntzako graduko eta lehen hezkuntzako titulazioekin lotuta. Hemen dituzue gure QR kodeak Instagramen eta Twitterren jarraitzeko. Anima zaitezte. Ongi etorri gure fakultatera. Irailean ikusiko dugu elkar. Mi esker guztioi.